Kezkamuxelak. Kontu askok kezkatzen zuten Ibai. Kapeluek eta zapatek. Hodeiek kezkatzen zuten Ibai. Eta euriak eta txori erraldoiak. Aitak lagun egin nahi zion. Ez kezkatu Ibai, ez da ezer gertatuko. Hori, baina Ibai kezkatan bizi zen. Besteren etxean lo egitea zen gehien kezkatzen zuena. Amonarena geratu zen batean, ezin izan zuen lo hartu. Sobera kezkatuta zegoen. Ergelarena egiteko beldurra baina, jaiki eta amonarengana joan zen. Badakizu Ibaitxo, esan zion amonak. Zure adinekoa nintzelarik, ni ere kezkatuta bizi nintzen. Zaude, zuk behar duzun horixe daukat hemen. Bere gelan sartu eta zer edo zer ekarri zuen eskuan. Begira, panpinatxo hauek kezkamuxelak dira, esan zion. Konta iezazu kezka bana eta sarritzazu burukoaren azpian. Hauek hartuko dituzte kezkak zulo zaudelarik. Kezkamuxelei kontatu zizkien Ibaik bere kezkak, eta lo zerraldo geratu zen. Biharamunean etxeratu egin zen Ibai. Gau hartan ere kezka kontari egon zen kezkamuxelei. Eta lo zorroan egin zuen lo. Hurrengo gauean lasa egin zuen lo, eta baita hurrengoan ere. Baina handik pixka batera, Ibai kezkatan hasi zen ostera. Ezin zituen burutik kendu kezkamuxelak, haiek hartu behar izatea bere kezkak, ez zitzaion ongi iruditzen. Goizean ideia bat sortu zitzaion, sukaldeko mahaian lanean eman zuen egun osoa. Lan zaila zenez akats mordoa egin zuen, eta 11 aldiz hasi behar izan zuen, baina azkenean gauza berezia sortu zuen Ibaik. Panpina kezkamuxelak bere kezkamuxelentzat. Gau hartan denek egin zuten gozolo. Ibaik eta kezkamuxelek. Geroztik Ibai ez zen ezertaz kezkatu. Eta bere lagunak ere ez. Denentzat adinak kezkamuxel egin baitzituen Ibaik. Kezkamuxelak Guatemalan sortu ziren. Urte asko dira Guatemalako haurrek panpina hauek egiten dituztela txotxez, oihal zatiz eta ari pusketaz. Gauean, oherakoan kezkabana kontatzen diete, eta burukoaren azpian gordetzen dituzte. Horrela, kezkarik gabe, hitzartzen dira goizero haurrak Guatemalan. Ohitura hau zabaltzen ari da munduan barrena.